Badago sortzen da ja alango giro bat, movida bat, eta batez ere alango herrien berbiste bat edo isiltasun larregi zegoen diktadura baten gengo zen, gerra batetik triskantza ikaragarrizko bat egin zuenak, hainbeste hilotzak eta gerriken berton sortatu zana, insana. Eta guzti horrek gero eragin zuen isiltasun bat, bildur bat. Eta hor isilpe batetan egon zan jentia, eta bier bada lehenengo gauzak agertzen direnak badira euskararen aldeko mugimendu batzuk, ikastolantzeko pisuetan eta klandestinitatean egiten zirenak, Iruñan bertan, Bilbon bertan eta alango herri handizetan. Eta gero, ja, 1958an da, etaren ekinegaz eta etaren jaiotza. Bentzet dokumentu moduan, gero publikora pasatzen da denpora bat, zerbait agertu arte. Guzti horren barruan ere, ikusi bide, artistaren artian zerbait dagoela Oteizak usketan den Katerina, Txilida, eta beste artista batzuk, Mendiburut, gaztiagoa, eta gero musika mailan ere, bai gure folklore mailakoan, dantzak eta bar, eta hasten dire bertsolaritza eta baina beti ere apurka, ez da? Eta giro honetan, Leizatik sortzen da beste movida bat. Batez ere kontutan hartuta, langileak orokorrian eta sotxarto dagozala, soldata gitxi, pobrezia, paruak eta danatarik, eta orduan hor azion katolika antzeko hori berriztu egiten da, baina sartzen dira gehiago, jerarkia, abadiak, zerbait hor mugitzen. Geuri tokatzen izen jakuzan gauzaikatik, hasi ginen sartzen eta eiken lortzen alango movida bat, herri movida bat, gazteen artean, herri gaztedi deitzen izen txagun. Azken baten zan, JARC, erderaz, Juventudes Agrarias Rurales Katolikas. Baina horrekin eskendun hori holan ulertzen eta gehiago ulertzen gendun hemen eskubideak, hemen geure ahalmenak, geure zapalketak eta horren kontra eta abar. Eta gauza errezekin hasi ginen. Errezak ziren, esate baterako, herriko jaizek preparatzen. Debekoa zegoen danetarako. Eta lango gauzekaz. Orduan ere, guk esate baterako behituz lango herri batetan, zeiruen biztanleko herri batetan, eta hori goiti beste 150 zazpirun guztira, zortzirun guztira biztanle. Preparatu gendu zen, guk esaten genduen, prekursillos soziales. Badazpadan ere Eta horrez, azken baten izan zen, bai geografia, historia, gure kulturaren barruan dauzan gauzak, eta hola. Eta otarako, eskaketu genituen orduan laguntzak ere, orduen gazte egi, eta etaren inguruan zebiltzen beste jente batzuk, jaio barriak, ez da? Eta holan hasi ginen, eta horrek ziren azken baten herrien, eta jente guzti etortzen zen, gara egin gendun, zarentzako, edade bat zeukinentzako, eta gaztientzako.
Hola, zetorren jentia, orduen, guzti horrek eiken dau, erabili, hasi ziren, hori, ikurriñak eskaitzen hortik eta bar, eta, bueno, hasi zen movida bat.